Herria Bilduren ustez, herri honetako sektore ekonomikoen etorkizuna bermatuko baldima da, gure burujabetasunaren bidetik lortuko da. Herri honen langile eta herri sektoren eskubideak bermatu eta garantizatuko baldima dira, gure burujabetasunetik etorriko da. Hori da guk hartzen dugun konpromisoa. Gure herriaren sektore ekonomiko langile eta herri sektoreen borroka Europako Parlamentura ere eramango dugula.